Euskal Jaiak zenbait ekitaldi ezberdin izan dauz. Beste urte batez eta azken urteetan ohikoa dan gizara, Euskal Jaiak hainbat euskal sale batu dauz Gernika Lumoko Foru Plazan. Sekulako giro polita burutu dabe, txupinazo osteko abesti ekitaldi esanguratsuagaz, eta ohikoak eta klasikoak diran abestiak kantau dabez. Horrez gan, jantzi tradizionala jantzi dabez, eta baita sapi euskaldunak be. Zelanez, batzuk palestinakoak diran sapiekin apaindu dira. Beste alde batetik, gargantua izan da ume guztien harretarako, izan be, zenbait guraso eta ume egon dira kolan gargantuaren ahotik sartu eta epertitik ateratzeko. Erdikaldean be, taluen txosna izan da, tradiziozkoa dan ogitartekoa ez da falta izan, eta zenbait pertsonek probau eta daztau dabe, besteak beste, txorizo zein beikona daruan talo hau. Horrez gan, hainbat kantagunez gan, dantzariak be egon dira giroa alaitzeko. Izan be, elai dantza taldekoak saltoka eta dantzan ibili dira herriko kale ezberdinetatik. Eta zelanez, erraldoiak be egon dira dantzan. Amaitzeko, Baskarian 460 pertsona batu direla adierazi dabe antolatzaileek, eta horien artean kantu zaleak, elai taldeko dantzariak eta baita elai taldeko dantzarioiak egon direla aipatu dabe. Baita, herriko jendea ere. Aitatzekoa da, errekorra, bigarren Euskal Jaian izan zala. 1230 pertsona batu baitziren janarian.